Izenburuan galdetze baldin bada, tokian tokiko euskara elkarteek euskalduntzeko taldeak sortzen hasi beharko ote luketen edo ez, gure ustez bai da. Erantzuna gai horri ere beste gauzen artean heldu behar diogula. Sei saio horietan, 5 astetan, kide horiek astero bilduarazi diteu, eta astero beraien buruari erronka bat jarri diote, estres linguistiko hori gainditzeko, hau da, nik lantokiko honekin aldatuko dut nire hizkuntza. Astero egin dugun gauza bakarra izan da, elkartu eta bakoitzak zer sentitu dugun aste horretan komentatu eta hurrengo asterako helburuak jarri. Bada ikusi dugu, 5 aste bakarrik egin dugun arren, aldundu diela, beraien estres linguistikoak gutxiagotu dela, eta beraien bizi kalitatea ere hobetu dela. Batez ere gai klabeak izan die pertsona bat gazteleraz etortzen zaigunan ez ezagun bat, zer reakzio izaten dugu, ezta? Normalean gaztelerarako joera izaten dugu, eta hor talde honetan bai gai nagusietako bat hori izan da. Bestea izan da, ulermen zulatua duten horiekin edo guztiz euskara ulertzen ez dutenekin, ezta? Baita ere, ohiturak behin eta berriz azaldu dira, eta gero beste gai kurioso bat ere behin eta berriz azaldu da, botere posizioan ote gauden edo ez, ezta? Horrek ere, ahalduntzen gaitu edo aspiratzen gaitu. Eta euskara ulermen maila altua ez dutenekin, hor badago beste gako bat, marra gorria nun jarri oso zaila dena jakitea, zenbaterainoko empatia erakutsi behar dugun, hor nik uste dut badela gehiago sakondu beharreko gai bat, norbere hizkuntza eskubideak, eta besteak rekiko komunikazio hori, azkenean zerbait mugaraino eramatea beti da deserosoa. Esango nuke, muinetako bat badela ahalduntze prozesu horretan, estres linguistikoa daukagunean gure buruarekin eztabaida etengabean ari gara, urratsak eman dituztenean, grabetik ez hartzea, umore puntuarekin hartzea, norberak sentitzen duena esplizitatzeak asko lagundu duela, hain zuzen ere, ohartzeko gure barruan egin dugun elurbola bat izan dela, taldean elkartzeak asko lagundu die, batez ere, norberak kontatzea baino interesantegoa izan dela, besteek esaten dutena entzutea, eta besteek esaten duten hori, norbere emozioekin antzeko azkenean sentitzea, eta bestea entzuten duzunean, eta bestea ulertzen duzunean, nolabait esateko zure burua ulertzen duzu, eta orduan indarra ematen dizu, hurrengo asterako erronka berriak ezartzeko garaian, ezta? Aurrera begira jarri nahiko genuke, eta bai ikusten dugu, herrietako euskaltzaleek, besteei eragiteaz aparte, norbere buruaren arazoei heltzea ere garrantzitsua dela iruditzen zaigulako, norbera ahalduntzetik hasi behar dugulako. Bada gure asmoa zabaltzen hastekoa, euskalduntze edo taldeak sortzen hastekoa, batez ere herri txikietako euskaltzaleak batzeko ere eta herriak batzeko ere interesgarria izan daiteke. Pertsona bat euskaraz eroso hitz egiten eta inongo estres linguistikorik gabe ikuste baldin badugu, inguruarentzako ere erakargarri izango da pertsona horren jarrera, ezta? Eta hori ere bilatzen du ariketa honek, hau da, eragitea inguruan, eta aurrerago ikusiko duguna, momentu honetan erantzun ezin duguna da, ea ahaldutako pertsona hori bere herrian aktiboago bihurtzen ote den edo ez.